is haunting me. Is haunting me. Is haunting me. In my inside, feeling I'm a carry lost, even forced to be here. And get behind me, my power to command. And I'm in the space, starving, pushing in the night. When I touch myself, I can fly from my own bed. No one there to stop me, making drown the flames in hell. How brave are you two, little girls, sitting over the sex, yeah, we have you thing. Sajue orman con dragonda serue sakonda. I
klikak, jazta. Gabon, Gabon. eta gabon txateko jendieire ez da ino baldaon. Alare, mozkauten atxiok interneta neiko gaizkizik, eta etxaia zeatik. Nirea edo zure? Neria. Zaiat, lele baldixe gola faiatza zigena. Erroin ja, goto jutean, ondo? Bueno, igualdik. Hau, momentuko zuzeneko problemak. Lehengo aldixeek problema omate zigena, espero ez izeti oso arazo larrixia. Ba hori, bueno, azteko, nola nahi degotzetie? Josu, Simun... Berdin da aukeratzeko dau. Josu Vale. Simun, Josusi, guzune, Josu edo Simun. Vale, lehenengo gauzingo jatenak barkamen azkau, ze, klaro, nik ustenian Simun uala ez izena. Blan, Josu hilela behitia, entre comillas, Simun, ez? Orduan, Instagramen da, Twitterren da jarri nian abisue, jarri nian Simun komila artean, da, tipo batek esan txik gaur Twitterretik, bere izena, en plan, bi izen zeuzkek, nari hostia. Claro, Jesus Simon. Hori, O Josu Simun. Bai. Nik Simun otzen, gustatzen zitek Simun. Ba, ondo da hori koplea bi izen neukitzena, ze hori haurtzaroan eta ez neuen neuki ez izenik horregaitxik. Ze jenteak uste zegoen hau basalaia nire ez izena eta claro, ni ja libratu nintzen, caballito blanco. Rollo, bueno, este ya tiene. Ados. Claro. Bueno, normalin hemen azteko ino diatenak pixket eure buru aurkezteko eskauko jat, nundik atorren, zein indeken musika mundun, asko jakingo ibei huel, baina bueno, euke esango ikuk. Bai, bale, ba, ni hasi nintzen, no? Belako taldean joten, gitarra joten, bueno, hasik eran gitarra joten bakarrik ez, danatarik, teklauek aldatu itzen gendu zen instrumentuek. Eta hori zen zen 2011an taldea sortu gendula. Eta, bueno, hortik ezaki 6 urtera edo Lukiek taldea bere sortu gendun, berton Mungin bitaldeak dekiese de Mungin, belakon bai lander bateria Tolosarra dela eta Kreis Bilbotarra, abeslarie, baina Lukiek taldean 3 gara mungiakoak, eta hori, aburret, horrek dire nire bitalde nagusiek. Hola, eukide galare... Zeuzer guiau, ¿verdad? Más desarrollo edo... Ez, momentuz azteko ondoziok. Beste taldeik euki aldek, eo bi hoxek izin ditu gire proiektu nagusisek. Bai, horrek izan dire nire proiektu nagusiek. Besteak taldeak ez direzen, nik indako geusek, ba, igual elektronika munduen, pintzatzen, txapuzatxuek beste saio batzutarako, eta bestea, eta, bueno, eta nire kontuek. Bai, Lukiek eta belako dire, talde, eta gitarra joten taldetan. Vale. Guk, hau nik, etxea dordun nik. Gitarrizketa hauek 4 zatitzen bezala ino ditxiat, eta zati hoxek izan hori ditu, hori, lehenengo pixket kompozizioatik itzengo jau, geho teknikie eta soinua, eta geho ja pixkatolak gusto pertsonalak, eta amaitzeko pixkat euskal musikin egoeriei buruz itzengo jau. Así que, nabak, kompozizio ginazteko, asko etxizoten lehenengo galderidek, meloditik ala harmonitik azte zeate komponitzen. Eske, hainbeste urte direia danateri porra dutela. Basik eran asko harmonitik eta izetan zan, baina egie da indogula bakauen abestiek leku ezberdinetatik atara behar dire, eta meloditik Krisegaz adibidez, belako taldean, behin, taimiapa abestia adibidez, esan dut, Kris, pentsal duzu melodia bat, kaletik zoazenean, eta abestuko zeunkena, eta joan horretan betzetan, eta gero harmonitzatuko dugu gero, aukera asko dauz, ez? Hori itxeko, eta, bueno, nahiko divertigarria da hori behitzea. Egia da normalean, harmonitik azten garala, eta batez beneu pianotik. Vale. Eta letrak ala musika? Letrak barra ahotsa ala musika, azkenean galdera antzekoa da, baina... Bai, gehien bat musika. Bai, igual hori, badau salbuespenak, non zeuzer irudiren bat atortzun burure, eta hortik zeuzer sortu gure dozun, baina normalean musikaz gabiz berbetan. Euk italde hoxek belako eta Lukiek etiketa huerko bat joan, musikan mundun etiketak hainbesteko
garrantzi xauen momentutik, nola etiketa gituzke? Ez da esain erreza, eta, bueno, niretzako... Kexemat horretik izateat, ze nik normalin gonbidauen musiki atxu diat, eta claro, belakoko bost disko gehi lukikeiko bi dana ezin izan diatentzun, baina bai ikusteiela toke ezberdine igual, ez? Bai, nahiko ezberdinek. Eta belakon barruen be badauz gauze ezberdin asko, eta nik uste toin lukieken bigarren diskoan be gauze desberdin asko ikusten direla euren artean. Disko bardinean bertan. Baina, eske, danatarik, lukiek igual errezagoa da, ze igual danak deko zer ikusi handie 80. hamarkadako rock alternatiboagaz, orduen rock alternatiboa burut geratzen da hor irekie, eta hor sartu aldire shoegaza eta dream popa eta gruncha eta furbete denatarik, ez? Radioheaden ikutu batzuk be bai eta furbete olako gauzak. Eta belakogaz egia esan hasi ginenean postpunketik atoz, osea, Joy Division eta hola The Cure antzeko taldetatik abiatu gara, baina gero eske egia da azkenengo diskoan ja geuse ezberdin asko dauzela, eta orduan ez dakit, ez nuke jakingo etiketatzen. Garaien hasi ginenak indie ginela eta esaten zeurien, baina, karo, eske indie ez da berez genero bat edo, ez da? Independiente bat gara, ingen gure disketxea eta autoekoizpenera jo gendun, eta hori bai, baina, bueno, akauen barroka, eske, baina hori, badauz melodia popero batzuk kanta batzutan, kutsu elektronikoak be bai, belakon adibidez, eta ez da erreza, eta niri asko gustatzen dazten gauze bat da, konposatzeko eran be erreza ez izatea, ez? Igual, azten bazara kanta bat riff bete itzen edo dana dalakoa, eta jode, riff honek deko ez dakiz zeren antza, eta saiatutenaz, bajue izetan totalmente desberdine, edo melodia, edo teklak, si este bajo suena de Cure, el resto no puede, eta holako baldintzak jartzen. Beti ezin da, askotan jeus itzen zara, subconscienteki, ostia, kantagu grabatu dut, eta, si, es igual que esta, no me jodas, plagio. Ai, que joderse, zertan megin las metzetan. Baina, beti izen da, konturatu berik. Pasau izentzak hori, zeo zer riffen bat eta baten batek esatie, hori abazioak. Bai, jo, adibidez, bat, ganera damutu itzen aspiloa, ze jakinje hori izala, ez neuke ingo, txorrada da. Bipolar ez da baidan kantuen lukieken kantu horretan, lehenengo diskoko 3. kanta da, eta bueno, akordeak eta dana ezberdin dire, baina estribiloan momentu baten itzen dut emon, eta Nirvanan eta jode, Nirvana pilo bat entzun dut, baina justo abesti hori da hain mitikoa entzuten neuela 15 urtegaz, baina gero ja beste Nirvanan beste diskografia parte bat entzuten zu orduen, hori diko zu subconscientean, eta ostia, eta etorri behar zen neska bat, Kristianen neska lagune, ez eguela inoiz entzun Nirvana eta beste mundu batetik, eta justo hasi zen entzuten, eta ostia, esta es como la vuestra. Creo que es al revés. Bai, eta txorrada da, ze da DG hori abotzan, gero rolloa timbrea eta bestia nabe badeko Nirvana kutsu bet, baina, jo, jakinde hori momentuen besteak taldekiak esango bastie. Tu egin beste guztiaz, pilo bat aukera dauz. Claro. Emon, gorantza ingo neuke, joder, berantza baino. Nik aitortu behat hori atxunianin natxoan en plan de, joen, melodionek lepo sonatzen zion jetzaian nundik. Hola, oso familiarra sonatzen zian gauze batu da, baina enian ubikatzen nundi zetorrean da, ja, bale, Nirvanatizito. Bale. Bai. Lana etxeko orduan, lanaen komposau eta barretxeko orduan, ideiak lokalin lantzatxe usten, ala etxetik ideia asko mateko taldik zeate? Etxetik darodaz nik gehienak. Talde bietan gehien bat etxetik darotez geuzek, askotan nahiko landuek, eta beste batzutan purbet bosetotzuek, eta hortik abiatzeko, abia puntuek. Oin azkenengo diskoan, lukien azkenengo diskoan,
Gi hau, hirurok parte hartu dugu gi hau. Vale. Antxonek kantaren bat ekarri dugu etxetik, eta beste batzuk han lokalean bertan landu dugu, hor riff batetik hasitxe, bajoa hasitxe hortik, edo bateria ritmo batetik hasitxe, eta bai, hori gustan ja, ze normalean belakon igual komposatzeko pisuenik eukidot, beti, gero, bueno, krisen melodiaka, eta hau eta bestea, baina beti igual nik etxetik pentsata geusek, eta hori ez. Eta oin beste era hau, apurbet, zelan da, bueno, danon arden itxekoa be oso guai dauz, sortzen dire geusek ezuk esen duzkenak ingo. Ze igual Claro. beti joten zu ona edo bestera, eta, ostia, eta bai, hori guai dau. Baina niri komposatzea etxean eta pilo bat gustatzen jazte, ondaino. Lukiek eta belako zer dituk? Demokrazia ala diktadura? Nahiko demokratikoak izan gara, osea, egia da, nik kartun doztezela geusek, No, baina... Pixu gehienak daukakanez, esaten nahi, azkenin Bai. komposatzeko orduan. Bai, baina belakon adibidez, horregaz taldekideak beti egon dire super gusture, osea, gustot dekogula bakotzak beran rola, eta guztiok, onartzen dabe, nahi dabe, eta nik ekartea geusek, eta gero ni saia dutenaz mundu guztie ondo sentiduten, osea, danon artean ingu kanta hau boseto bat, eta kanta batek euki aldeuz milen horabide, ezta? Orduan, hori danon arte, eta Lukiek taldean bardin, igual bai lehenengo diskoan egoala kantaren bat, bajo eta guzti, eta bateria dekotez super sartute, eta jo, eskolan izin berdeuz, kantan rolloa hori da, bai, nik normalean ganera musika globalen ikusten dut ez bakarrik gitxarrea eta edo instrumentu bet, baizik eta kanta komposatzean, apurretana, ez? Eta bai alanda guztiz be, jode, espadozu ikusten hau espada guapo zuretzako, espasarea komodo sentiduten, hau talde bat da, eta danok pasar dugu ondo gero zuzena inoten, sin más. Haudek... Demokrazia, despotismo ilustrado. Ze kaldera bizatek pixkatola, saltxak atatzeko, ez? Batzuten igual, gonbidatuan taldeko beste batzuk etxatean da egote dituk, eta plan, hori gezurra, eta hola jartze dituk. Hemen ez dago inor, ni kontrasateko. Ez alda inor. Teori, musika ikasketaik baukek? Dekote, bueno, musika eskolan, mugiko musika eskola municipala, ez da konservatorio, baina, bueno, hori, mitiko piano aukeratu neuen, eta lenguaia musikala, baina, uste dut, oso txikien nintzen, ez dakit, 6. mailara arte, edo lako zeuzer, lehen hezkuntzako 6. maila arte izen ziren lenguaia musikal hori, eta niretzako txinatarra zan. Osea, ikasten nitzuzen geusek buruz, claro. Armadurak eta horrek geusek, baina, sin más, ez? Gero ja, ni hasi naz oin gehiago horretaz interesatzen, eta bueno, bai, teoria, guzten jazte, teoria musikala, Ez naz oso aditue, baina... Eta teori horri eukite erabilioidek hori komposatzeako orduan, adibidez, tonika batetik hasita subdominante batea jun, da olako ideiak manejatzeituk, ala gehiago aiz belarriz komposatzekoa? Gehiago naz belarriz, gero analiza hau itzen dutezela, jode, hemen zer indot, eta konturatuteko zelan igual askotan itzen dute, osta bere 2-5-1-4 indot, ez? Jode, osta bere hau, eta niretzako kanta, beste tonalidade baten dau, orduen beste kanta data, jode, eske bardine da, karo. Eta asko pastan jat, igual, segun instrumentu gaz, piano gaz, beti joten dut, igual, hau guapo dau, eta gero pentsetan dut, jode, eske beste kanta honen bardine da, baina transposatute edo inbertzino batzuka, eta orduen horretarako guzten jaztera biltzea hori, teoria musikala. Eta be bai, antxonegaz batera, kantaren baten saiatu gara, jode, ben, ez dakiz ze eskala sartuten, eta eskala hori erabiltzen, izira doble harmonika eta venga, horregaz zeuzer, bai.
Eta bai, horretan kasuetan guai dau. Nik uste dut beti deuela guai probatutea metodologia ezberdinek konposatzeko eran. Ez geratzeko estanko dute. Bai, urtetako zure monotonia horretatik. Ze batzutan, buruek ja estimulo batzuk dekosta, dino, hau guztan jako zure burueri, eta hau ingotzu, eta holan Komodo daun lekun, azkenin. Bai, hori, zona de confort mítico hori, esaten dana, hay que salir de la zona de confort. Bai, o no, pero... Ze iritzi daugek solfeuei buruz? ¿Solfeue mierda puta o solfeue ok? Bueno, okay, está ondo, está txarto. A ver, igual bai metodologia konservatorioko, bueno, konservatorio berak berbak hori dino, ez dako, de konservar. Orduen, hor daue hezkuntza bat da, on dauen bidera dute partiturak irakurtzeko, eta horrek partiturak ondo lehi du, irakurri eta interpretatzeko. Bueno, gero harmoniak be oso erabilgarria da, geuz ekitzeko baina. A ber, oso ondo dau, eta zientzia bat da, eta ulertzea superguai dau. Gero be, jakin behar da, bueno, musika arte bat dala, eta edo artetzat badekozu, hori esparrue edatu inbar dela, eta, bueno, edo, hori bakotzak, niri guztan jazte, saia dute geuze barriek bilatuten, eta horretarako apurtu inbertzu, eta desikasi inbertzuz geuze asko, eta kuestioan imini, ze batzutan, jakinde geuz asko teori ni pastan ja, ez ja igual identifikatzen dozunean hau progresio hau eskala hau, vale, orduen hau ondo dator hemen eta jakin ez neuenean edo apurbete pobretxuen nintzenean honekaz jakituriekaz ez neuen horretan pentsatzen eta sartzen zeuen neuen hemen hori akorde menorra eta gero bardine baia maiorrean eta ondo itzen badoztu belarrire guai, palante. Ziok movimentu bat, nik esan diat, beti aitzea jatela zehoze, eta entzite kuriosue erabiltzekela movimentu bat, etzakiat guel nigola esplikaute bakakiken zer den, baina mitiko interkambio modal zer den bakik. Maiorretik, bueno, edo beste modu batera. Bai, beste modu batera, eta hori, asko egitedek laugarren gradua, don baldin gaude, laugarren gradua maiorretik menorrea. Hori asko egiten gauzeoak, ez? Hala irutu zitek. Abusa egiten dut, bai, horregaz. Bai, eske, claro, eske eskala maior baten, euskera zelan esaten da, maior esaten da? Eix esaten aldimak etzakia. Ni beti maiorra, menorra, tercera, ni alde hortatik bai erderaz esatetxeatela zeak. Don Agusian. Don Agusian. Don Agusian. Do zarrean bagauz. Bueno, astu inaztez esaten nazen. Bai, adibidez hori, laugarren gradue menorra bihurtukeran dominante kutsu hori deko bai, ez? Fak nahi deu mira pasa, la bemolek solera, eta besteak do hor dau, ez? Eta ez dakiz zeu zer dekor puntu bet, nik uste dut hori, justo hori, kambio hori ganera maiorretik menorrera, bai, krip abesti, Radioheaden krip abesti, bai. Institutuan egonda hori entzuten hemen buklen, eta zan niretzako deskubrimiento, zoran sartzen da, kokon, gitarra hori, superkaineru, eta derbente hori, kambio hori, super melankolikoa, eta niretzako hori da, como, daga en el corazón, hori dauenean, eta asko guztain ez erabiltzea. Bai. Hala. Ez que laugarren gradu hori, hor aldaketa hori, beti sartzen da ondo. Bai. Stevie Wonderrek be asko erabiltzen dugu hori uste dut laugarren. Oso biztoso gehatzek, azkenin beste kolore bat ematezio, ez, momentu horri. Bai. Nik uste dut aspertuko nazela be bai, Osea, oin erabiltzen dut, gero pasako dirurteak eta eske, karo, me suena lo de antes. Bai. Eta, euk lukieken da, melodixek etiako orduan da, pentsatzek hortan, adibidez,
Badakik maiorretik menorrea aldaketa hortan ze melodi ondo sartuko zaken, Ez, Ez, hori... Hori iriken... Apur bat bilatzen, ez? Abotzagaz, gitarra... Horrek, kuarta maioretik menorrera pasatea, horrek gitarragaz urtetan doztez. mhm. Nik uste pianoegaz ez daztela normala itzen hori. Batzutan Claro, memoria muskularra da. Eta behaz bat kentzi edek, ez? Azkenin gitarran... Kentzie, karo. Bai. A ber, hemen txatean nahi de jendea, komentaristak ez deik maior usteiat, topuska, ez deik ardo beltzak, eta Lore Nekanek esan dik Googleen euskaraz agertzen dela tonalitate maiorrak eta minorrak. Hostia, hori nire arreba da, bai. Bai, kaixo. Bajista, belakon bajista. Belakon. Bai, Lore. Bueno, nik komposizio aldetik ez diat, hola, duda askoz dexo, egun nahi baldimak zehose gehitu, barkatu hartu beltza, ja, hola, hoeto. Oia, txateko jendea, nik batzutan norbait hitzeite baldin mazoa, de lasai. Puta madre, apa, ardo beltza, crack. Hori, komposizio aldetik zehose gehiago aipau nahi baldimak, hola, interesantie o garrantzitsu irutzezagena ire komposatzeko eran. Ez, igual pianotik, batzutan askotan pianotik komposatu keran, gero igual gitarrara pasarte hori, boizina edo ez dakizelan esaten den, geratzen jatela, hori, kurioso edo guztain jaztela horrek eusikitza instrumentuz aldaketa edo transposizio hori, ez? Itzulketa hori, instrumentutik instrumentutara eta gauze kurioso geratzen dire. Edo gero bai adibidez, belako gazasik eran gehien bat bajo egaz komposatzen gendun, eta igual bajo en linea guapo bat, eta gero bateria, eta igual gitarra azken erako gutxi, eta hori be interesgarria da, dana dauenean apur bet ja, kanta osorik dauenean, gitarrak ze espazio deko, gitzi duten jako orden, detalle txu batzukin, eta horregaz nahiko, eta timbre aldetik gauze batzuk, eta hori, sin más. Igual gero urtengo dire beste gauze batzuk sobre la marcha. Pixka teknikakin sartuko batzuk, eta lasteia gitarra eskun hartzeko ordua ailegozak. Guapo. Baldagoak teknika rutinaik, lantzek gitarra? Ez dut asko ensaiatzen. Osea, hartzen badu gitarrea, normalen izetan da abesteko, osea, jota abesteko, edo igual bai kanta konkreturen bat ataretako, edo riffen bat, edo probatzeko progresio bat, edo ez dakiz ze histori. Baina ez... Ni ez nazi zen oso trabea inoiz instrumentuekaz, eta gitarragaz ganera, pakolmo, eskartien asni. Eta gitarra eskoitien moduen, ikizin eguen, lehen zoman eta horrek eusek ono existian edo eskondun jakin, eta lehenengo gitarra, nik piano joten eguen, ez, txikitik, eta jo, bai, ja, espertute pianogaz, entzuten duten musikean ez dau piano hori, jode, dana da gitarrak eta gitarra jo duguro eta talde baten. Eta haitxegaz jo nintzen errekaldera, rocking guitars denda batera, ez dakitxe existuten deuen ez dut uste. Eta... Txirulak jango zian. Hau aspaldi, txirula bai olena. Txirulak jango ziala, igual gaur egun ja espaldi madu existitzen, azkenan txirula Euskal Herri mailan oso potente onden da ekaz. Bai, nik uste izi zeuriela, izi zala lehenago, Osea, txirulak zer dara, 10 urte eukiko txu solako zeuzer. Eukiko txik, bai. Ni gitarri jotzen noin dala 8 ustea da zinitxi ala, eta ja irikitxe zoan. Bai, holako bat. Handen da horretan, ikusten gendu zen gitarrak, mekau indi, eta eskartiena, merkena, ja, garestetxu esan. Gaur egun internetez zomanen, igual, zirulan bertan, eukiko zu eskartintzako, edo set bat, edo principiante edo dalakoa. Eta ez egoan, eta nik aitari esan dut zen, jo, zuk erosiko basta zu gitarrea,
erosi merkenaz, ez dakit, emetik bilera, Ja. hortik itxiko duten, ez da? Ez dakit, jostailu baten moduen. Eta, gero, da mutu nintzen apurbet, hori, beste eskue, zelan, garrantziesko emoten zet ritmikari. Eta nik uste du eskarti moduen nik izango baneu, asko sobe izango nintzela, baina, bueno, batek daki. Gero pianuen biek lantzen zuz, ez dakit. Komentaristak esateik gaur egun ezkerrantzat bada hola paridade geixo, baina ni akordatzen hauk Zomanen bertan, Gibson, Gibson potxo lauetako bat, 3.000 euro baldixo zizkian, eta espezifikazio berdinakin, baino ezkertiarrentzat igual 600 euro gehiago baldixo zizkian, en plan, esate, badaukala logika bat, ez, azkenean gutxillo produzitzelako, produzio kostea galtua izango dituk, eta nahekena, baina oso injustua, Bai, gero igual ziren sokak aldatuta, baina nik esenekin ez da sokak aldatzen, osea, pakete, bueno. Espainolagaz, bai, igual, gitarra estatal arekin, errazagoa da ez, aldatutea, baina. Eta hori. Esategu, Olat Salvadorrek, kaixo Olat, ni ere berdin jozu, egunen baten ikasiko dugu ezkerti bezala jotzen, eta oraindik hobeak izango gea. Ya te digo. Apalatz, bi eskuekaz joko dugu holan. Biri. Ez hau txaldek, Doble mastil. Michelangelo Batio. Bai. Tipo horre jotzeiko la. Makina. Bai, bideoren bat ikusitxe hor, bai. Ez pentsa gaztutan haunik Olatz, zuri nizun gonbidapenagin, hemendik hilabete bateo idatziko dizut, eta antolatuko dugu zehose. Apalatz, makina. Gehien gustatzen zaizkiken teknikak, gitarran? Zer dire teknikak? Rollo bendin eta... Galdera honaek, baina bai, hasieran simple esan da, bai, rollo bendin, three picking, alternate picking, double stops, legato, hammer on pull off, etzakit. Bai, bendin bai. Bendin asko erabiltzen dut, nik uste dut. Eta... jode, ez dakit. Azkenengo denboraldi honetan entzuten dute gitarra asko zaratak eta itxen eta hola, ez da? Eta talde bat dago adibidez Idols taldea, Idols, bi gitarra dire eta zaratak abekti, eta dire geuse arraroak, adibidez, beraiei ikusi neguen zelan kanpai soinu bat inaldosun gitarragaz, jarritea soka bigarrena, hirugarrenan ganetik, rollo arko, eta itzen da rollo ritmikoak olan. Eta ez dakit beran puntu edeko industriala, eta... Hostia, flipatzen gehiago, no? Teknika, hori ez dakit teknika dan, baina... Bai. Nik lukiekaz itzen dut geuse bat, itzen dut pitch shifterragaz jarri segunda mayor bat, kanta oso baten segunda mayor bat, osea, disonantzia. Eta berez hau da, ez? Eta gero parte bat itzen dutena, rollo apurbet Morelon moduan. Eta rollo... Oloko gauzak. Orduen ez dakit, hori teknika da, baina igual pedalekaz jokatute eta soinuekaz... no sé, igual horretan gehiago teknika moduan. Gero asko itzen dut abestu pastilei. Hori ez dakit. Ez da gitarra jotzea, baina... Bueno, baina... Igual, esango genike, gitarra teknikuo baino gehiago, aizela igual soinuk bilatzi gustatzen zagon gitarrista bat, ez? Bai, igual hori bai. Bai, berez gitarra holan rollo estandarra duten... Ez dakit, ez duten ez praktiketan, bez?
Bai, hori... eske bendinak asako, tio. Eske pendinak teknika bat, hasi, etzaia zezan, hasi blueseko pertsona bat, metalekoa, rock, eske estilo danetan zioken teknika bat, ez? Igual jazzaken dute, jazzin oso purista asoziaetuk. Baina bestela nik uste gitarri jotze ben danak dakiun teknika bat dala, ez? Da, ze feeling emateun bendin bate bat, ez? Bai, tio, jode. Bendin bat, la hostia da. Eske, nik uste dut dala hori kromatikoki ez pasatzea, baizik eta zelan da, nota batetik bestera, frekuentzia guztietatik, hori zeuser politxe da, dan hori guztien jaku. Teklauek eta sinteak dekie portamento hori, edo glide, edo glissando, horrek eusik guapo, eta bendina hori da, azken finean apuret. Bai. Disonantzia gaz, bai, gero, ez da gaz, hortik, bueno, justo, vale, ondo nago. Vale, bueno, sin más, que se me va la olla, tío. Lasai. Ez, ondo aiz. Gero, bueno, esta técnica, baina, igual, shapes, edo zelan da, hori, Akordeak jotzeko formak, bai, vale? hori ez, bueno, ez da teknika konsideratzen ez, baina horretaz berbain geinke. Mitiko Sí. Kaged sistema erabiltzek, ala... Bueno, afinazioa estandarra, Bai. Hori da, edo kaje zer da hori? Kaged sistemaek, nahi bintzatala erakutsi ziatek shapen asuntoaek. Blan, hemen azte bai haudek do forma de do, eta haudek do forma de la, eta gero haudek forma de sol, ulertzek, Vale. rollo, azkenin kaget, do, la, sol, mi eta re. Hemen haudek Vale. forma de mi, eta haudek forma de re. Azkenean eiten nahi naugenaek re akorde basikoan forma, baino mastilean tokatzezakon lekuen, ez? Ignola lantzepa hori. Hori lehen esan zutena zelan pianuega zitzen duten askotan Bai. komposatu, orduen hor igual akordet batetik bestera mugituten zuz bi atzamar eta ja badeko zu hor parean akordea eta hasikeran beti rollo cejilla jarri eta hortik mogidu eta guai dau boizinak gutxi mogidute holako geusek itxea. Beste, eta berez dire, geuse, bueno, simpleak edo, akorde simpleak dire, ez dire, rollo septimaka, hasta novenaka, hasta holan, baina, ja, segun zelan jartzen dozu zen, eta urrengoa zelan datorren, ja beste rollo bateko. Eta ja urtetan zara gitarran rollo horret betiko hori kintaketak super guai dau, osea gusten jazte, baina hori aldatzearren. Eta gero bai asko erabiltzen dut, bueno, rekurrentea da niretzako batzutan rollo Tropeko akordiek. Osea, bi oktaba, osea, igual sol menorra, holan hiru sokakaz, adibidez, lehenengo sokan sol, urrengoan zer izango zen hau, si bemol edo. Bai. Eo? Bai, si bemol eta sol, ez? Orduen deko zu tonika eta tercera, osea, de root eta tercera. Eta hori root hori dekozu birritzen, baina bi oktabaka, orduen pianon izango zen super irekite, kontu, ba igual sokan sekzio baten holan itzen da askotan, ez? Txeloak hemen hau, gero besteak, ez da udana hor pegeta, eta guai dau, eta arpegiatzeko bai. Eta ez dakit horrek gauzetxuek. Bai, hemen ez bilatutea. Zenitram reixak, esateik horrei boizina esaten dotzela beak, eta boizina askotan
niko indala gutxi ikusiaten kontzeptuaek, baina egixedek oso guapo daola bietzak alik eta gutxinei moi dute akorde aldaketa bat lortzi, ez? Egin berrin hori izan degena, ez? Ba, izertzaiat, mendik dotik la onta jun berrin, en plan do da la, ba, directamente, bo, hemen kasu hontan do da la errexo behatzak hemen, ez? Bai. Baina hori dozin lekuten, ba, hemen di, gero hemen nahi baldimak, hemen do ontatik gero sol bat sartu nahi bade, ba, hemen di sartze xok, justu bertan gainien, da horrek asko dinamizatzei igual gitarria, ez? Bai, eta hori, bueno, konservatorioko jenteak eta musika adibidez oin arreba itxaten egon da, eta belakon bateriolea hasi dire musika ikasten unirren a distantzia, eta karo, sartzen dutzie asko harmonia eta antzineko barrokoko erak hauta beste, eta rollo hori izan da soprano, alto, bajo, tenor, bajo, hautsak eta koroak konposatzeko era, eta hor eukie basan arau batzuk, igual, kintak ezin direla mogidu paraleloki eta hauta bestea, eta bueno, gero etorri ziren ton-ton-ton, eta Deep Purple eta izen dozuz kintak, ez? Baina, bueno, hori igual kuartak dire. Baina, sin más, osea, gitarra ondo sonatzen duela, baina, eki da horrek saiatzen zirela aliketak itxien mobiduten nota batetik bestera, edo batzuk berantzain, beste batzuk gura, eta hori itzultzen dozunean gitarrara edo pianure eta eki da, emoten zula, como, jode, vibra guapo bat. Andonik esateik pianotik etorrita gitarra beste modu batea ikusteala eta Lorenekanek produktiboa izatea dela hori, boizinen kontua. Nola, ekonomia del movimiento, esateana. Economía del movimiento, sí señor. Lorek din hori, jode, hasi ginen, Lore hasi zanean, Lorek pianoa joten dugu, eta hasi zanean bajoa joten belakon, hasi keran itzen zeuen, 15 urte euki basan berak. Hau Atzamar Potoloa, holan koinu, danak berantza, eta oraindik danak berantza, eta eta holan, zero ekonomia del movimiento, emetik bestera, ja adinegaz, jesarritxe, gaur jesarrite gauz, alo Benito lertxun di ekonomia del movimiento, lan jesarrite, eta tranquil, oindela 10 urte beste kontu bezan. Saltoka esenatokietan, eta ja nik belunek ez duteko tesa horretarako. Ardo beltzak esateik, belakok barroko orantz eginen du orain estetikan ere igarriko da. Eta Jon Lizek esateik, belarroko deituko dira. Jo, eske barroko guapo, tío, barroko guapo. Barda, Hombre, bai. Ino musika klasiko nahiko zalien, hau, baja adibidez, pasote baek. Pasote, bai. Gero egixedek, askotan igual, jende asko ziok, edo irakasle asko zaudek, gehien bat nik uste konserbatorioetan daola, musika klasikoko hori arau hoxekeo oso serixo hartzetuna, ez? Baina gero etortzak edozein bluesero, jazzero, eta dena aldatzeik eta nahi dikena etxeik, eta ondo sonatzeik baita, ez? Orduan, ekilibrixo horire askotan topatzi zaile, ez? Musika klasikun da musika modernun teorixen arteko zea hori. Bai. Bai badala argi eukitzea ez dauela hemen zeuser ondo eta txarto, ez? Eske hori oso basikoa da, ez? Hau txarto dago, eta ez suena bien, ez suena mal. Subjetibo da, orduen hori da politxena. Así que eran geuse asko txarto, Beethoven berak como que tenía unas obras muy hartas, ¿no? Al final de la carrera, pero Strauss da honek, eta Stravinsky, eta horrek garaian hasi ziren geuse hartotxo baukitzen, eta gitarrakaz bardin pasada, distorsioa duzanean, oin, distorsioa guretzako da, zeuser super gozoa, ez? Zeuser, jode, beharrezkoa, distortio, claro, así sí. Básico, ez? Básico. Básico, must be. Distortzitzu ginda, pixketuen ja, soinure pasaba horretik, astero nik hemen test bat etxeat, eta test horiek tapinaren testa, tapina jotzen bat lagik. Keba. Ez da puta, koña. saiatu alaiz. Bestela, aukera emango jat kanjeatzeko
Tapinaren testa Rifardoaren testan partez. Rifardo guapo bat jotze baldimak aprobatuko jau baita. A ver, ni gusten jazte, nabil, bueno, Thunderstruck, zelan da ACDC-na? Thunderstruck, bai. Thunderstruck, hori tapin da, hori ez da tapin, ez? Horiek iaia, horiek hammerron da pull-offen nahazketa bat. Claro, es que adibidez hau, Bueno, hori ez da, bueno, ez Bueno. da urtetan, pero... este exactamente tapine izen, baino, bueno, itxura politxe zaudea. Konbalidau, esate betxatin, konbalidau. 4,5, cuaderno txukun, eta 5, no? Bai, 5. Baina, nahi baldimak rifardo bat bota izak. Rifardo batekin seguru luzingo izela. Eta nik ulertzeat, gitarristak azkenin, hori, hau, inciso bat eniz, neurirelen asko pasatze zitean, ez? En plan, gitarrista honaek azkar juteana eta kiston teknika eketuna, etzea, ze. Baina berez, azkenin gitarrie hain zabala egez, eta hain beste gauzein legetu gitarran, bakoitzek gustatzezak horri tirek, esola, ordu nik ulertzeat, bai, ez baldin maiz oso solistie, riff bat jotzen igual, geixo luziduko izela. Bai, bueno, ez dakit luzidu. Hau rifa da, hau Antxonekin dakoa da, gure bajistak, Lukien bajistak, eta bajo egazin eta biok itxen dugu bardine, eta guai dauz da 7 eta 8, osea, 7ko buelta bat eta 8ko buelta bat, hori asko itxen dugu Lukiekaz, Vale. metrikan kontuak eta guai dau, ze inalda uki genduen aukera itxeko mitiko drop eta kintakaz, Bai. baina soka bategaz ja ez da geratzen hain beste rollo bat, punki hau geratzen da, eta guai da, bai. Ez dakit soinue ez da, holan erabiltzen dutena, bai. Lasai. Hori. Eta guai da hori, lehenengoa dela como 7, tan, eta bigarrena errepikatu itzen da bat, eta Antxoneri holako gauzak itxea guztan jako. Bai. Así que hori riff konsideu alda. Justo SNK jarri dozuna riffeto bateko. Horrik, Es que ni bez naz? ez. Ez nazela oso riff, ez tekotezela inbeste riff, einek nik, osea, ez dutera horretan konfusatzen, osea, SNK horre uste dut, igual, como más argia, no? Hori como riff horretatik abiatu, eta normalean ez dut itxena. Zer esan esateko? SNK, usteat letu diatela porai, usteat letu niaren non baten, Shingeki no Kyojineatik dek. Hombre, claramente, tu. Gustatzezak Shingeki. Bai. Aia azkeneo temporada izegitzen. Azkenengoko partea ez. No, kiston temazu jarri da. Barrien? Bai, justu... Ez naz así. Así ahí, tío. Ez que ikusin barote aurreko azkenengoa barriro ze de repente super desberdine da eta ikusten gendun lagunekaz geratzen nintzen. Astean behin ikusteko eta birra batzuk eta treke hori japonieraz irakurtzen birra batzuk norzan hau eta de repente beste mundu baten, ze claro, ya ez da paradisisla horretan. Claro. Berriro ganadanak dire antzekoak marrazkiek. Bai, eixo zan. Hau norzan, tío. Super guapo dago, serio hori. Oso interesante zigontxe. Nik neuk mangi eletute zagoa, nik oso frikixen hau, admitimu ya. Bai, que bueno. Eta nei lepo gustau ziten nola amaitzean, beste batzu ez, bueno, ez gaitu gortan asko sartuko, baina benetan gomendatzeat ikusizak, ze Bai, ikustu. oso guapo jarritezioak momentu hontan, eta igandero kapi berrixeak sartzen nahi. Pixket soinure pasagoa ju, ja, ze erabiltzegik, nahiat, imaginatzeat bai belakoako eta bai lukiekako
ekipo ezberdine ibili berkokela, ez? Exigentzi ezberdinekin. Bai, nik uste dut gero eta bardin duten hasi direla. Vale. Igual nire joteko erabe, lehen hori, lehen txarra bioten euen ez, eta gustatzen jazten, hori da, distorra eta reberra, asko, fuza sartzen euen asko, hiltzen euen fuza asko. Nire lehenengo pedal biek izen ziren Big Move bat, eta, bueno, gero, txoruza, esan, reberra baino lehen hau txoruz bat hartu neuen. Eta bai, orduen lehen dana enborronatzen euen, akorde guztia eta fuzagaz, gero hasi nintzen, como, ez da ulertzen asko, notak eta ez dira ulertzen asko. Fuzaek makillaje. Makillaje. Eta, ojo, oin adibidez ez darot fuzik, baina, bueno, bat nahiko bersatila deko. Erakutsi aldote, oin lukien pedalera adibidez, erakutsi aldotzuet. Vale. Eta hori, belako gazta lukikaz nahiko antzean noala. Adibidez, distorrako overdriveak dire, diferenteak. Eta hori, reberresta dut erabiltzen hainbeste. A ber, gitarra sartzen da. Gitarra doa onera pitch shifter honetara. Hau erabiltzen dut batzutan lehen erakutsi dutena, segundamen horrori itxeko. Beste batzutan wami moduan, kantaren baten rollo bi oktaba gorantza. Bueno, gero ingote Gero ingo jau soinu testa oide. Gero reberra, hau da, pila guztien sartzea hasikeran. Lehenengo reberra, eta que está prohibidísimo pa muchos, eta gero ja distorrak. Orduen, karo, reberra eukitxe hasikeran, gero distorrak reber hori komprimidu dutzen deu. Orduen, itxen dutela con el explosiño soinu horrek holan lortzen dutez. Eta hau da, bueno, overdrive suabetxu bat, eta blues driverra dekot, apurbet fuerte hau, con más sustain, eta hori. Eta gero hau da, ontxe bakarrik nago erabiltzen beste reverb, modulation reverb bat, baina berez da, bueno, afinadoreak okupatzen duen espazioa, pedalera txubetaik. Honek dekoz, hau supermerkea da, eta dekoz pilo bat soinu jartizimo, belako gaz gia hau aprobetxaten dut, soinu marzianoak eta holan. Eta, karo, gero ikusten zuz pedalak soinu konkretu horrenak, 300, 400 eta 500 eurotakoak, eta honek 80 euro belio txuz, eta dekozu afinador eta pilo bat. Hori, mitiko zoom, ez dakit, guapo dau, lokuritak itxeko. Bai. Belako gaz antzekoa da, pitchforka beharrean harmonist erabiltzen dut, bosena, baina bend modo horretan, como pa kanta bateku justo render minam eta gitarrak itxen dugu como berantza, como Black Isen horrek erabiltzen dugu como kanta horretan hori erabiltzen dugu eta hortik hartu neuen. Eta hori, bai, belako gaz hori nahiko antzen, vibratoren bat igualdeko hortik, pero sin más. Borja gitarrek como un tremolo. Bai. O palanka bat ezela, ez? Azkenin mitiko... Bai. Baina beste horrek... Beste rollo batek, ez? Bai, eta inalzube gorantza, gero igual beste momentu eta justo balzu denpora. Bueno, hori palanka gazbe bai, ez? Igual gorantza, como muy rápido. Adibidez, honek, pitch shifter honek, esteko aukera ajustatzeko zein harin gure dozun. Baina, apuret, itxen deu. Eta kanta bat oso, holandeko tosori, como... Eta holan, ez? Eta gero punteoa bai, como... Dana goien, como...
Olako gauzak eta emoten dugu biolintxu bet, gero egiten zuen. Eta ez dakit beste rollitu bateko. Morelon antzeko gauzak, bai, apurret, Bai. Rage Against the Machineko hori timbretxu hori. Mhm. Hori- Interesanti, pedala. Hori kabroia asko erabiltzen dut, orduan ezin dut kendu. Eta eitzen dozte, uste dut pedalerak edekola soinu beto, denpora guztien horregaitxik. Eta batzutan inbertzet beste entxufe bat aparte, eta... Ez da ibiltzen mitiko noise gates eta olakoik. Ke ba, ez. Erabil izen dutez, baina... Eske nik gero akopleak eta pilo bat erabiltzen dutez. Osea, urbiltzen az amplira eta... Claro. Soy muy de la escuela Sonic Youth eta horrek, eta horrekaz jokatzea, eta batzutan ez tozte urtetan ondo akopleak, edo beste, y me pareces un tonto, edo ez teko zu akople. Amplixen kontra hola, ez digela Hostia. zonatzen, Bai, teknikoak asko esaten zuen, te puedes bajar la guitarra un poco, no sé qué, eta, venga. Eta gero bajaten zu, tío, no me acopla, tío, no me acopla, eta ez tozte balio horrek. Ja, Ba, gero kontzertuen bigarren kantan, tak, hien, Claro. ez taldea behire da, osea, beste eskukin, tiak. Oinu, hori klabe da, soinu frogan, oin, claro, gure teknikoak eroten du, ze normalean baia, así que eran, ganera, hasi barri esaranean, que gente asko, pues, paternalista moduen itzintzu berba, no seke, agulan, txarto da, holan inbarzu, bestera, ja ikizin eguen, soinu frogan dan hori, baietz, ezaten, ba, de puta madre, eta gero, kontzertu hasi orduko, lehenengo kantan, lo que me sale das pelotas. Momentuetan, Euskal Herriko, zera, inork ikusten nahi dan inor soinu teknikarea da, baina seguru etxin dodela en plan de, Que cabrón, nahi. Bai, ba, ondo Ze- dut guztiekaz, así que. ze ampli erabiltzek. Belako gaz, jasko luzegaz nabil, Roland, jasko luzegaz, Vale. 120 gaz, pilo bat urte. Baina, bueno, asko jo dugunez belakoaz festivaletan eta holan, askotan backline eta jartzen zue. Eta baliozte box hace 30 bategaz edo guai be bai. Oine, uzten ez, eta lukekaz be bai, osea, garbie esizetan, garbi. Honek be, zeu zer badeko, osea, ez da garbi ez. Bai. Suabe moten batzezu, nahiko garbitxue da. Baina, fuerte monda, dinamika hori deko eta apurtu itzen da. Eta hori guztien jazte. Hau da lukieken amplie da orange bat, Cruise Pro 120, osea, transisekoa da. Ze balbulak, ez azte guztan erotea furgoneta, eta hasi nintzen balbulako pibi bategaz, eta hasi barri eginenean, ba, jai batzutan argia joan zan, pum, jodiduz inziren, gero beste baten, eta urte baten birritzen edo konpondu behar izan eguen, eta dinet, jode, esto va así, si no cobramos dinero, tío. O sea, ¿qué es esto, tío? Jenteak hau itzen deu. Gero, fijare, ikusi neuen, esala oikoena, solan ainarin apurtzea, baina, bai, gure transistoretakoak zuzenetakorako, zuzenekoetarako, rollo batallero, eta askotan igual festitan jota, badeko zuhor, bajuentzako un ampeg de puta madre, neberatxue, gero gitarra ampli estandarrak guapoak, eta gero estudioan, bai, hor sibarita hau estudioan, baina hori, hau da lukiena, hori, kabezal eta pantalla. Oin dekoten pantalla da super txikitsu bet, hau grabetako, ez neguelako sartuko, igual armario guzti Claro, hori. gaina ordu hontan da jendie ja baina ideika, Ez. Gitarra ona ampli txarrakin, ala gitarra txarra ampli onakin. Ba... Gitarra txarrak eukidotez beti. Pedalonakin. Ampliek be ez dute zeuki, garai baten bajo ampli bategaz joten nintzen. Osea, eske ni desastre bat izen naz. Eta gero gitarrak azbe ez naz bape fidela,
Orduan eduki dute asko eta oso ezberdinek eta garaika doa, ez naz aklaretan, oin guzturen dago negaz, estrato bat, ez da estrato bat, bueno, antzadeko, baina ez da Fender SSB, osea, lutier bateko egindakoa da, atean egur bategaz, ate baten egurregaz, osea, bai, katxarro bat, jurretako bateri erosin dutzen, eta berak erosi dutzen beste holandes bateri, itzen zitzuzen honek gitarrak, Costa Braban, hippie bateri. Eta guai, honegaz guai. Eta jo, eukiduten gitarrarik garestiena izen da Mustang bat, Fender Mustang bat. Eta estatu batutara joan ginen belakoaz joten Austinera, South by Southwest festi horretara. Eta kotxetik lapurtu inozkoen, tio. Kotxea irekit, eta ni beti entzunde, talderi, esan robo lokal, no sé qué, eta, joder, estaz kuñi pasa hori, bai, pasasako noin dela 4 urte edo, eta, bajoa, pedalak, gitarra, bajo, landerren katxarroak, pistanak, no sé qué, bai, puta, eta justo izan zen, beste gitarra guztiak dire, 3 eurokoak edo lako zeuzer, ez? Dekotesenak, bigarren eskukoak, Wallapoppetik, Momentu gana egordun, dana izaten galdera batetiko, txaiat ikusi aldekeen inoiz la resistencia imaginatzea baietz. Digo... Bai, aspaldi, hasi zirenean eta bai. Eta bakik, hango galdera klabea bakik, ez? Zenbat diru... Diruana? Ba, nik galdetzeiat, zenbat diru gitarratan. Lan gaur egun dauzkaken gitarrak, ze gitarra ituk eta zenbat diru gaztaudek. Nean, lehen saldutakoak eta hori etziak balio, gaur egun dauzkakenak. Ba... Nik suposatzen dut, hori saldu ez dute zelako be, zedanak dekotez uste dut, 4.000 euro edo itxiko nitxuzela. Ze hori danak izen dire, bueno, bat hori 1.000 eta pikukoa izango da, beste bat be Inglaterratik bueltan nintzenean lanera jo nintzenara, eta erosin egin nirengo gitarra ja nik erositxe, eta hori 600 zazpiru izango zen Telecaster mexikanu bat. Eta gero danak izan dire, 200, 300, bai hori 4.000, eta indeko TSG bat sari baten, irabazin dutela, bueno, premios Min, hor de la música, mejor grupo de rock y la hostia y tal, eta toma, pum. Gibsona? Gibson, ese. Horregaz, joten dute belako gaz, oin SG bategaz. Baneukan Epiphone bat SG, eta erabiltzen eguen, baina... Eta soinue, konparatuz biek estudioan, batek ez dakitxe 500 euro balioko txuz. Eta besteak 1.200, ez dakitxe SG horrek olako zuzer izango da. Eta antzekoa da soinue, Bai, Osea, bai, osea, hori teknikari egaz egon nintzen probetan, eta, hostia, guai, sí, esto parece que mejor, no? Baina, ez da diferentzia hain... Egie da, nik ikertan dutela asko, Epifonea lokalean eta jota pastillak pilo bat akopletun doztie, osea, dekie, agudillo bat, frekuentzia bat, osea, naskagarria, eta baina nik ez da... Pastillak merkiak igual, pastillen kontu izango da, osea, ez dut uste diferentzia asko dauenik pastilla bat zutatik bestera ez dakitxe. Baina hori. Igual, azkenin prezisue isotzeko elementu nagusinetako bat pastillak izan nahi dituk, ez? Egurretan nahiko antzeko imaginatzea bat izango dela, azkenin egurrek hainbestezik balixo oso beretzix espaldima, ez? Ja, baina pastilla batetik bestera hainbeste diferentzi dau. Osea, ez dut aldatu inoiz, pastillak, baina... Bai, adibidez, ikizateken hori zaratina nik usteat hori pastilla merki dalako dala. Nik adibidez, nire gitarra honena haudek eta honek dauken fondoko zaratie ampli batekin, Les Paul imitazio kuarro horrek daukena nik notat, Eta azkenin pastilla peini baziok igual gitarra media gama bati 300 euro pastilla sartzeizkona. Nik egitxe izan ez diat asko entenditzen ez dara, soinu asuntun, baina jendik baitz esatik, txaiat. Beste behatz... Esan. Ez, ni nahiko paleto nazela soinuen kontu, gitarran historientzako, eta
Igual be gonaz asko, gente nagusiegaz, igual mitifika bitzen zuen asko, hau gitarra hau, eta bestea, eta nik ez neuen, gero bai, sartu arte estudioetan eta bai konparetan dutela, eta nire belarrikaz konparetan dutez bi geuse honek, eta bai, mi guitarra es una mierda, sí. O sea, he probado nire gitarra eta beste ana itxi deskuena grabetako, eta eske, gorputz eta dana horri gertan da, ez? Zer ego zara esateko? Ez nik txuleta datza bat hor, da galderak betire guten hau pinpan botatzen, aurrengo galderi zabatenaek, behatz ekstra bat euki beharko bauan, nun da zeatik. Eskuetan, ez da? Edo... Hombre, bai, nahi bat ipak muzun eukita hola beste bat jo. Jode, bai, sudurra gaziteko, tapina sudurra gaziteko. Horiek. Hostia, guapo dau galdera hori, ez? Suposatzen dut, claro, hau ez da erabiltzen, lodie, asko, ez? Bueno, bai, Hendrixek eta bai, ez? Bai. Bueno, ¿qué cojones, nik be bai, akorde hau lan joten dut. Suposatzen dut, beste... Beste behaz txiki bat, igual. Bai, txiki bat, ez? Rollo pala treceava. Eta hau. Akorde hori joteko, justo horretarako. Vale. Eta pianoentzako nahiko guapo, bai, ez? Bai. Beraz, galdera hau ez da neu gazmoto galdera bat, Instagramen galdetu nia behin, en plan, ze galdera ingo zenugete zuek, etzaia, ze? Eta galdera hori oso nahi iritu zitean, en plan, kiston joku matei gainea. Eta beste batzuk izan izentzie, bigarren behatz potol bat, en plan, rollo, bajada jazeru eta etxiko. Edo hemen, eskuinean, slap jarto bat egiteko. Horiek. Horiek. Baltziok kostatzen zeiken teknikan bat. Ikasten jarria izen lik edo teknikan bat, da zitekena, eske oso zaila itxezitek. Nik justo hori slapa eta tapina eta... A ver, ez nazelako jarri... Ez da izen inoez nire helburue hori... Eske, horretan banau eta justo estilo mota hori guztien jabaz asko eta espadotik ikasten galduten hau, ez? Baina bai. Gero, igual rollo... Ez egin dut. Guagaz, baina... Rollo... Eskuina apurbete askarra izatea edo taktotxu horregaz. Arpegioak ez naz ainona puagaz atzamarrak erabiltzen dutez. Como askoz komodo, nire asko pasatzen zitu hori bai. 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 Ez dakitz, ez dekotolan, eske hori ez naz oso... Ez dut enfoketan nire burue musikari moduen, asko gitarrista moduen, ez? Edo interprete moduen. Gusten jazten gehiena da konposatzea eta hori kantak globalean ikustea eta gusten jazte gitarragaz eta nire instrumentuekaz aurreratzea eta garatutea, baina hori, igual ez era honetan, ez? Teknika hau ikas eta igual denbora beste gauza batzutan erabiltzen dut. Bai, totalmente errespetagarria. Atalau amaitzeko, pasiok, bai belakon, bai lukieken atalen bat, kontzertutan aia izela kantu jotzen da, aia izela pentsatzen hostia, pasito horrek atala, en plan, pasito horrek mentalki prestatzen aia izela. Pasio golako parteik. Oin disko barrien, lukieken disko barrien, badau kanta bat, lehenengoz da bada baino gendun pasadan barikuen, ostiralean, eta berez kanta erresa da, baina 5 bider lau denporan dau. Osea, rifa hori da rifa. Osea, super erresa da, ez? Baina... Osea, movida da,
5x4 dauela. Orduen Claro. gero zati bet dau, bat, hola lotzen dana, eta bajo tun, eta bateria, eta gero uste dut itxen dutela, como... Holako gauzek, movida da, ez jotean historia. Norbait galtzen bada, berriro berreskuratzea. Ze, lau bider lauko ritmo baten zauzenean, eta sartu itxen zara, ez? Baina, ritmo bat danean ez dakozunean hain barneratute, ez da hain erreza. Eta, baina, guapo dauze, gero denporagaz honek kantak ritmo arrarotakoak, zazpi bider lauko kanta batzuk dekuz be, estribilo bat oso poperu edo... Eta ja, eta sartzen zu bat, eta ez da sortzira heltzen, beti zazpita bat, ez? Baina, ja deko zuen barneratute, normala dela. Eta horretan pasarteten izaten da gehien sufritzen dugunean. Eta maitzen da, eta bideojoko baten moduan, tío, no me pasau la pantalla. Nunca me paso esta. Eta el boss, eta hori izan el final boss. Eta kanbio asko deko, aldaketa asko, eta izerditan. Bai, normalean, hasi ginenean, igual, txarra hauan nintzen joten hasikeran, teknikoki, baina gauza errezagoak itxen itxuzen. Orduen disfrutatzeko, igual lehen zantzutena zelan bajuegaz konpostatzen gendun gehiena, eta igual nire arrebak eta bateriek ere eroten eben pisu gehien, orduen nik momentu asko, isilune asko eukitzen ebasan, tragutxu betartzeko, edo afinatzeko, edo pentsatzeko iguarrengo gauza, eta bai, eta oin gero eta igual erronka gehiago emintzen dutedaz nire burueri. Aprobetxau gehiat esan dekela tragotxun kontu, zerbeza bat hartzea juteko. Horrez, entreteniuko aldi jendia, ni buelta huitzertin. Bai. Lan, gitarra batzuko. Venga, vale. Kontxen hau. Kontzertuek amaitzen dute zenean, hau arraroa niretzako ze ustut bakarrik nahuela berroeten. Nik pantalla bat ikusten dut bakarrik, baina igual jentea dautxatean. Kontzertuek amaitzen dute zenean, itzen dute asko ja rollo tradizion, pitch shifterragaz, itzen dut akople bat o danadakoa. Oin akople barekin gotz, no está el plan de poner akople. Baina, emoten zete dozein, akoplea itxita. Eta itzen dut pitch shifterragaz. Mobidu pitch shifterran settinak. Eta batzuta, pues, con todo, distorragaz eta... Hostia, latza. Hola, como bidak. Eta ja hori bihurtu da como tradición.
justo, esan. Pedalera oinagaz bajatzen abil, Hau ez da ikusten, baina... A ver... Tu, kontrol, chaval. Eskerti, mesin moduan. Sin más. Pixkat gusto pertsonalatik galdetu goiat. Bueno, hementsa bat, el trio Calavera, galderan el trio Calavera, dek, talde gogokoena? Bai, vale, hau imposiblea da erantzuten. Zaila dala, baina, bueno, apurbete esater. Ez esan zu taldea lehenengo? Taldea, bai. Asko jota hiru esaten utziko ja tanetan. Venga, esango zute Flaming Lips. The Flaming Lips eta Strokes esango zute talde gogokoen moduen. Sin más, esaterren. Vale. Eta diska gogokoena? London Calling. Klasen London Calling esango zut. Eta azkeneko trio Calaverako azkena, kanta gogokoena? Eta kantue esango Human Sadness da besti bete 13 minututakoa. Da The Voids taldeana, justo Strokesen abeslarien talde paraleloa. Eta nahiko guapo dau. Hori. Pasadan hamarkada honetan abesti beta taratea ja 13 minututakoa eta gauza pasarte super ez dakit ematen dugu apurbet progresibo, baina ez da oso modernoa da aldi berean eta guapo dago. Kanta zela ganera politxe, melodia politxegaz. Sin más, hau ez da definitivo, ez da, biharra aldatu aldot, ez? Bai. Bai, lasai. Ze taldeekin batea jotzie gustauko zian? Rollo platónico edo... Bai. Edo posible... Es que, nik... Pero igual... Guztan jazten gehiena da lagun artean jotea, bertoko... errepidean esautu dozu zen lagunekaz, ez? Oine, adibidez, mungin nahiko talde dauz, eta eurek asko inzitzen dugunean puta madre, eta... Bueno, Euskal Herrin munduko talde, beste taldeakaz, guai. Adibidez, oraindik ez dugu jo Thatcher segaz, eta ez dut personan ezagutu, eta horrek atxotea bila guztako esaten. Sasha Unitxean Instagrametik invitatzen Thatchertzeo gitarristi baino piston utzinatxea egan da, momentuz ez diat lortu konbidatzeik. Horrek, onak dozak horrek, Bai, ostia, ni nau bate hoi zalia, egixe esan, baina Thatcher zirutzezitek nahiko kuriosu edala, ze post-hoi bat bezala, zaian nola esplikau, ez tek betiko hoi bat, en plan, mitiko progresiokin, beste elementu interesantio zeuskeda molatzezin eira. Bai. Kurioso zio. Hau aprobetxa baiat, galdetzeko, Euskal Herri mailan bost gitarrista gustatzen zatxikenak, eta beste bost internazionalki. Bost, Bueno, a ver, bostek zifra bat jartzeatik, baina euri ertetzei benak, aipatu nahiko ituzkenak. Vale, segurantzean Aitor tok taldekoa, Aitortxu Etxebarria. Gero esango du bai Julen Alberdi bulk taldekoa. Cecilia Peineko Baresi eta Lucia biak igual aipatu aldotez. Eske biek guztien jaztez asko. Eta a ver esango Koldo Soret, Niña Coyotekoa. Es que al final estoy tirando de amigos, es que menudo paquete estoy hecho. Vaya. Eso es totalmente lícito, Claro, es que Chap, Lisabo, pilo bat gusten jaz Lisabon soinue, eta jode, Ibai, borrokaneko Ibai, berak joten deube, Joseba Irasoki gaz joten deu gitarra bai, Joseba Irasoki eta lagunak taldean, baina
berak, bueno, eske bera instrumentista moduen oso ona da. Saxoa bioten de, bueno, edo zer instrumentu emoten zezu edo zein eta ez dakit, geuse ederrak itzen deuz. Ja, pasau ina, bueno, Gorka Urbizu be, Gorkan Hola, ez. rolloa be. Ni adibidez berri txarrak gazteutan esazten asko guztetan. Eta, hasi ginenean belakogaz, goratzen dut, mesubet Gorka Urbizuna, eta, ia guzta ingo sakola, guk eurekaz jotea, eta gu super hasibarriek, tio. Xildua, bilatzai. Bai, eta guapisimo, eta Durangoko plateruenan, goratzen dut, eta nik 20 urte bez nitxez neuk igual. Eta karo, orduan, arrebak 17 igual. Eta guapisimo, eta eurek ezagutu ostean hasi nintzen gehiago entzuten, eta, karo, kanta sarrak, bai, oso famatuak ziren, garai horretan, iztien mundu guztiek entzuten zuen berri txarrak, gero hori, paiola diskotik eurrera, eta paiola eta aria, eta bai, eta horrek paiola pilo bat guztien jazte, soinu, albinine soinue, eta rollo gordin hori. Ze igual entzun dutetzen talde asko Pixies eta olakoak albini gaz grabade, Breeders eta Nirvanan azkena. Orduen hori berri txarraken ikustea eta ez dakit. Sin más. Hori Gorka Urbizu, txek, eta gero beste pilo bat buletuiko jatez. Nik galdetu behat zehazki, ze kanal hontan, kanal hontan ez, ni oso frikixen hau. Aitor Gorosabel da zuta garze irutzatxe. Guai, ez naz oso ulertzea. Salea, kanta mitikoak eta zuk solo bat itxen dozu, ez da? Jotakena, edo... Gaur inorketzik tiru eman, baina tiru mate baldin mazidek Twitchen jotaken solu jotzeat permisio bezala, bai. Hori temazo bat da, adibidez, eta bai, klasikoak eta ja gure euskal kulturan parte dire, eta guapisimo, bai. Vale. Oso honak. Aprobau. Bai. Galdera klabe, aprobau. Eta internazionalki zein aipatu goituzke? Gitarristak, bale. Internazionalki Andy Summers guztan jazte, asko Poliseko Andy Summers. Zelan gitarra garbiegaz piloak euste ditzen deusen, eta gero, hau ez da oso ezagune, Alan Dugan da gitarriolea girl band taldean. Eta horrek itxen deuz, erabiltzen dugu gitarra saratak eta itxeko, eta era oso ritmikoan, dilaiak eta erabiltzen deuz, en plan, lo jarto, eta batzutan emoten dugu hasta musika elektronikoa, eta bajistak bardina itxen dugu, rollo, laukotea dire, bajo, bateria, gitarra eta botza, eta hori instrumentazioa da oso industriala. Eta irlandesak dire, hori beti da plus bat. Bide arodaz. Eta Sabatxez taldeko gitarrista be. Thompson, ez dakitxe, Vanessa Thompson edo zelandeko nizena, ondo? Hori, eske zena zen oso gitar giro oso idolatratzekoa. Ez dukoto lan. A ver. Hori ere guapo ziok, argita garbi igitanik perfil oso ezberdinek zauzke hau ez, haitzei hau musikieiko eta haitzei hau zeako, baina azkenin irutizite batxe hori ere Euskal Herri mailane ikusitxe zenbat estilo eta zenbat talde dauden, azkenin ez nian ez daren nahi gitarrizketak izetik edana piojoso metalero zea bat, ez? Orduan, nik ulertzeatik batxe beste influentzia batzuk, eta igual beste nik ezautuz ditxesten gauza batzuk haitzei juguela, eta netzate interesantiek gauze berrexi ezautzi, ez? Nire zona de konfortetik kanpo, esan bai, hau. Bai, eta niri mundu melataleroa guztien jazte asko, eta ganera aplikatzea batzutan gitarra batzuk, adibidez, Lukeken azkenengo diskoan, azken aurreko kanta, sehaska kanta bat da, eta amaia sartzen dutez gitarra batzuk. Guk joten dugu dana
mi bemolen afinauta. Estandar baina mi bemolen. Vale. Eta justo horretan deko drop D baina izango zen drop D bemol, ez da? Do sostenido. Lo que sea. Bai, drop re bemol, Eta bai. eta hor sartzen dut egin en el 0, un tun, tu, muteauta eta soinu metaleroaga, eta segun ze kontestutan sartzea pila guztien jazte, eta diot, jo, eske ez dakit zer mundu honetaz, baina, ke guapo, ez? Eta solo barroko hoiek beti guztien jatez pilo bat, pero ez naz gai jotzeko eta horan, baina, segun ze kontestutan, eske ez naz ni oso hori generotakoa, ez? Lehen esan duten moduen. Guztien jaztea burbet, ez fusion, baina, bai, geuse... Anetik, Bitxik, ez? tatxarsek dekon hori adibidez, ez? Berezitasun hori, eta horrek gauzek ikustea. Eta bai, hori. Gauzen metalerorik ikusten dut zenean beste esparru batzutan, ez, que guapo, tío. Que bien entra. Osa, gitarra ahí, edo. Eta, bueno, gitarristak, Horiek. baterijoleak esan aldotzu daz, igual... Bota bat bost, jena baldimak. Bateria, botako tez? Nahi baldimak, bota, bai, azkenin... Hola, Gitarrisketak, Bai. Bueno, baina aipatu nahi baldimak bateri jolen bat, libre guztiak. Osa, Flaming Lipseko hori Steven Drost, berak joten deusoin teklak eta gitarra, baina 80 garaiko diskoetan beraz izan bateriole moduen, eta horreteko influentzia asko Bonamena, Led Zeppelinen Bonamena, baina emoten zo beste puntu bet, ez da Led Zeppelin, ze musika ez da Led Zeppelin, baina rollo hori deko, eta soinu aldetik asko lantzen dabe, hori espazioen soinu hori, eta hori pilo guztien jazte. Bai. Gero Stingek dekon baterijole bat, zelan da, izen italiano bateko, ez teko targi izena, baina hori be fenomeno bat. Bueno, ez da zurtengo. Bueno, baina ez du arkopelan beti egongo da hor. Así que, gero bonan bera be fenomeno. Azote. Nick Mason, Pink Floyd, pilo bat guztien jat. Bateri aldetik setenteruek pilo bat guztien jaztez. Mitch Mitchell ez da Hendrixena bai, ez da? Jimi Hendrixen bateri jolea guztot Mitch Mitchell ez da? Txekia, baina izen horrek zonatzezik. Horrek be dekon guztu, terriblea. Baina, bueno. Vale. Gitarrista, gero burutuko jaztez giau, Este o esta crack. Isket atalau amaitzeko ire ametzetako gitarria. Gaukek, hola gitarra bat esaten dena, hostia, gitarra hori nahi idea teuki. Ez naz oso fidela. Gitarrakaz, orduen asko aldauten dut. Lehen bai zala, Telecasterra erosi neuen gitarra hori Joe Strummer gaitxik. Eta itxu Joe Strummer de klaseko abeslari ez da bape gitar hero bat, osea, ritmika eta txan. Baina, suposatzen dut estetika gaitxik, eta hori, momentu horretan de klas niretzeko zilako referente txue. Baina, a ber, grabau izen dut, Ibai Borrarokanekoak itxite, eta Koldo Soretek ninak hoietekoak itxite, jazzmaster bategaz japoniarra, ez dire itzen. Oin ustut dauzela amerikanoek eta mexikanoek, baina garai baten itzen ziren gama media hori japonesa, eta probautez 2 edo 3 ja nire bizitzan, eta ezakit dikie, igual einautek, espalakeko einautek eta griseko, igual berak eukiko dugu. Ezakit japonesa dan justo modelo hori, baina probautezenean, como konparauta beste gitarra batzukaz, hostia, honik zela gorputz dekon, legana, ez da, eta orduen hori, bai. Guztien jaztez bai gitarra raroak. Vale. Osea, Lukek azbe erabili dute box bat. Gitarra box bat? Bai, box. Topau. Ganera dekote margostute eta, bueno, frikada buena. Topa ingote izen exactoa. Vale, betxun goia neuke. Phantom dala. Bai, box Phantom.
Phantom borobile da. Ah, hostia. Izan behar da. Zer da, hola... Bai, Phantom. Osea, hola, forma celebre bat daukena. Bai. Bai, vale, bai, hor nabarmendu dek. Hostia, Hori dekot, ganera patata, kolorinekaz eta Fran Yesten pegatina bategaz. Atletikeko garairik txarrenean. Bai. Bai, patatina. Bueno, eta dekot beste gitarra bat, pala gabekoa. Rollo berbena. Bai, bai. Bai. Eta... Headless hoxetako ez, zei gabe. Bai, Azpiki afinatzeken horietakoa. Bai. Ze markaek, kuriosidadez? Hori da Steinberg, uste dut. Ba, hemen dekot, justo. A ver. Minutu bet. Bai, lasai. A ver. Ja, hype sortzen. Hostia. Kutretxuek abroia, Hostia. Ahí tienes, tu. Bai. Holan jartzen badut emoten dugu pala dekola, ez? Como... Ez da lako sartzen palano, bai, de repente, tak, epa, que no tiene. Eta deko rollo hau, ba, jesarrita joteko. Hostia. Ustea lehenengo aldixea da lagolako gitarra bat ikustea dena, en plan... Juguete txue. Bai. Da, kurioso. Pisu askorik besteko. Da soinu aldetik zen moduz, ze pastilla etuk EMG? Batei da? Beranak dire Steinberg markakoak. Eta deko single coil bat eta beste potolobi. Eta soinu eguzten jazte, txarrena igual, ezelan da, ez dakitz, taktua edo erosotasune. Beste gitarra batzuk Fenderrakaz edo beste SGAB oso erosoa irutzen jat. Ez dakit ezberdine. Bastilen kontu hori be, ez dakit lehenengo trastean joten zauzenean, igual fa hori, como, jode, erraro itzen da, ez? Como, hostia, que me caigo. Plan, ja, hor da mildegi, ja. Garra, hostia, kuriosu, kuriosu. Ai. Vale. Ba, ja hor dut erdi gitxik. Azkeneko atalak izartu bat jupixket. Eta hemen, bueno, a ver, nik normalin, nik, ja esanego, ja, ni nauk, batzu zatei be, gaztean heiterra naukela. Heiterra baino iso, ni nauk kritikua. Eta irutzitek, errespetuz kritiku aizen momentutik, ez dala ezer txarra, ez? Orduan, nik beti galdetzea jendiei orokorrin nola ikusteun euskal musikin egoeria. Gazteak inda sartu baino lehenuo, egoeriei nola ikustek? A ber, ba... Euskal taldeak eta oso ondo, osea... A ber... Ez que, ni oso harro nau dauen esenagaz, osea, adibidez, Berton Mungin dauzen taldeakaz, Iruñako talde askogaz, Donostiko beste talde batzuk, gero, claro, zer dan musikan industria eta zer dan dauena, eske irratian dauena ez da euskal estena. Euskal estenan pilo bat gauze dauz, eta ba, undergroundean edo pilo bat talde dauz, eta ez dakit hori da balortzen. Adibidez, talde hasi gendunen edo, ni gazte hau nintzenean ez neuen hainbeste euskal musika entzuten. Igual ez neuelako hainbeste gogoko, eta ez dakit, kentzazpien garaian, eta hola, como, zimaz, nik bertoko taldeak entzutotez, ba, ertzainak eta itoiz, eta bat gehiago edo, euskeraz dinot, eta gero, gu hasi ginen, oindala 10 urte edo, hasi ziren ja nire gustuko talde gehiago, ba, ingurutik eta ez dakit, horregaitxik igual nau arro eta askoz pos hau,
gure Euskal Herriko movidagaz. Zakitz. Eta euskeraz abesten eta talde. Gu adibidez hasi ginenean belakogaz, bueno, Krisek gure abeslariek ez daki euskeraz, oin ulertzen hasi da ikasten, eta baina, eta natural urtetan zeuen inglesez abestutea, eta gure referenteak eta inglesez ziren, orduen, hola, estilo atetik eta inglesez itxen gendun, eta hori izan naturalena, ez gendun euki inolako pretesin horik berez, ez gendun pentsako gaur egun atzerrien joten egongo ginela, ez? Esan hori gure helburue. Gure helburue Bilboko kafe antzokien jotea esan, como, Valhalan egotea igual, ez? Eta oin igual 12 bider jo dugu, ja. Osea, bitaldeakaz. Orduen, ez dakitz. Hasi barri ginen, hola negoan movida, gero. Lukikaz hasitxe, euskera be izen zen aukera nahiko naturala, baina nik uste be eragin jedauela, zelan, beste talde batzuk hasten diren be euskeraz, eta belako gazbe hasi ginen kanta batzuk euskera zitzen, eta gure terrenora eramaten, eta igual eskendun euki gure rolloko referenterik euskeraz, eta bai, oin euskal talde piloa dauz, asko gusten jaztetzenak, eta arrona balde horretatik. Piskat industriare aipaudek, nik neuk hau nere iritzi pertsonalaek, eta nik aitortu goiat, iruditzatela piskat ikusi diatela, adibidez, lukiek bat gaztean entzutie, iruditzetik kurtzea dela, ez? Positibo edala, Thatchers bat, iruditzetik pisket ari diela zabaltzen belarrixe Euskal Herri mailan benetan bor-bor aidan horri, ez? Eta nik etxo bat ezer kontra gaztean entzuteen artistagatik eta musiko oso onak iruditzetik daudela Euskal Herri mailan orokorrin. Baina bai beti eukizien diatela, ni nola metaleru nauken eta metalak adibidez, bere leku hegemoniko hori galdudik, ez? Eta hori ja nere zea pertsonala, hortu daipe. Ik nola ikuste galde hortatik talde berrixei komunikabide baten aukeri emateko, irutzezak ondo, irutzezak geixo leikela, nola ikustekik hori? Ez dara, ez haut nahi jarri kompromiso baten, Ez, pape, oza, nik uste dut askoz gehiago inaldala, eta bertoko komunikabideak aprobetxau beharko liraktekela bertoko talde gehiago sustatzeko. Nik uste dut ez dala hitzen nahikoa. Osea, posten nau, gure musika gaztean entzutea, eta hori Thatchers eta beste batzuk, baina gero egia dabe saio bealdea eta beste batzuk dauz saiatzen direla eta musika nahiko musika hona jartzen da bela eta programa interesgarriak, baina gero asko tiretuten da rollo komertzialera eta batzutan nik uste dut zer ETV batek adibidez eta publikoa danean saiatu behar dela ez audientzia gehien erakartzen deuena jartzera, baizik eta bertokoa eta diru publikoa gazintze dauen ez dakitxe, bertokoari emoten injerra adibidez, esan altzut musikaz eta El Conquistador del Fin del Mundo moduko saioakaz eta horrekaz programatxu hori funtzionaten da benak eta diru emoten da eskakauen dana da ikuspuntu kapitalista bat eta musika industrian produktu moduen ikusten musika eta gurea bea azken finean produktu bilakatzen da saltzeko produktu beta egia da hori bakoitzak pentsatzen dugu gure dozun saldu edo formula batzuk erabili edo ez dala erreza berez, batzutan ez dakizu zeintzuk diren formulak edo egia da ingu belako adibidez saiatu ingendun apostue honetaz bizitzeko, orduan beti dekozu hor barne gatazkatxu bet eta hau ingoton, hau ez dekozu askatasun guztie badekozu, baina ez, inork ez tozu esaten ezin dozu lokura hau publikatu, baina hau ez du inok entzungo, orduan... Autozentzura igual, ez? Autozentzura hori, bai. Eta hori gertatzen da, ez deuelako diru askorik emoten industria honek, eta
sistema kapitalista honetan, eske, claro, hor joan algara errora, ez? Osea, zelan monetizatuten da musika, zelan, bueno, eske ingo bagendun guztiok lan beste sistema modu baten eta denpora librea eukitzeko, ze hori, ez dugu horretan pentsetan inoiz, denpora librean adibidez, ez? Normaltzat hartzen da egunean 8 ordu sartzea, lanean, gero etxera heldu, ez teko zu denporik izateko, asteburuak libre, baina futbola ikusteko. Eta holan da bizitza, eta ja, emoten deu, asumidu dugula holan dala, eta holan izan beharko dala, eta orduan arteak dekontartea da, hori, produktu bilakatzen danean, edo emoten duenean, entretenimiento moduan, eta esan izan beharko bakarrik entretenimiento puro, utza, euki beharko leuke, zeu zer berezi eta ze hori horbe garatu behar da, ez da, egon behar da hor garapen bat artean munduen eta batzutan, hori, kapitalismoak, industria musikalak eta artean industriak mintzen dotzoz barrera piloa horreri. Jenteak dino askotan, destatu inventau, tal, claro, eske, emoten dugu hori sentsazioa, beti egongo da, produktu bet, musika de konsumo fácil, eta hor, patroi moduen, eta hauin berda, eta hortik urteta ez da erreza, zeia jentea horretara ohitzen dozu, eta, sartu naz, beren general baten, hazinaz txapa bat emoten, neka hauen. Beste... Ez, baino nik ulertzeat pixkat esan nahi dekena, ez? Azkenin, nik imaginatzeat, esan dekena, ez? Helburu ezberdinekin sortu aldera proiektu bat, ondo pasatzeko, sortu alde proiektu bat, ja, direktamente produktu bat saltzeko eta pixkat hortik bizializateko, hori nahi zilegi iritu zitek, baina azkenin, ziontako beste atal eta arlodanak bezala kapitalismuk eta sistemik dana ikutzeik, ez? Adibidez, belako gazieran ikuspuntu artistiko batekin hasi zineten, eta zea, baina behin ja, txango jau, gauzek ondo juten hazin eran daola, normalaek bat ja beste interes batzukin sartzie, ez? Eta hori, ez zitek ez txarra iruditzen, ez hipokriti iruditzen, ze jende asko zioz ez egena, bai, hori, hoxek saldu inditu, da lehen honak ituan, da hoin saldu inditu, ez? Da holako zeak. Nik usteiat, musiko batentzat bere instrumentotik bizitzi baino gauze hobeioik ez da hola. Eta hori guztua egin lehikegan bitertin, que digan misa, esatean, en plan... Eta bai, aipaude, ni akorratzen dauk, ni gaztien itxian garaxen, gu bisok 81 gu batzuk, okerrez panatxiok, eta gu gazti itxianin ETV baten bazoan programa bat, okerrez panatxiok, Josein Etxeberriak eta hola bideoklipek eta hola pixket bultzada ja telebiziboa, irratitik aparte bultzada telebizibo bat egon nuan hor garai baten. Adibidez nahi holako programa bat, ostia, interesante irutuko zitean gaur egun. Ideia bezala. Euskadi gaztea esanean, ez? Horiek. Bai, guazen, eta nik ustute musika, nik goratzen dut garai bat aldatu inzala, komerzializatu inzala asko, ez? Atzerriko musika, konsumo fazilekoa sartu zala asko, eta bai hor, kambio bat, aldake bat izan zen, lehen bertoko taldeak eta izaten ziren, okerrezpan hau. Bai. Gaztetxuak ginen. Ni, hau, zea batek, Andoni Ollokiegi etxegat ezautzeken, makina bat, tipo horregintzean bideo bat, eta esatezian, hori, txaila ze urtegoa, baina 2000 gutxin, Sorotan Bele, Zutagar eta Alaitz eta Maider entzun alitu ala. Ze gauzako muntza guate girutalde horiek elkarren artean, euskaraz dila eta poko maz, ez baino? Bueno. Bai. Ez dakitz be, oinen medioen errua bakarrik ez dakitz dala, ze gaur egun ja, irrati oin dino jenteak eskoke entzuten deu eta holan, baina oinen Twitch eta holakoak eta hasi dire askoz potente hau, ez? Betiko telebista jente askok behesteu entzuten, orduen nik uste dut, bultzada be hortik egon beharko dela, eta
Eta ez bakarrik hortik, batzutan, ez dakit, joera dekogu dana teknologikoki eta era digitalean eta oin pandemian kontu guztiagaz hori distantziak eta nik uste dut be saiatu behar garala normalena eta naturalena be dela jenteagaz egotea eta kontzertuek adibidez ez direla galdu behar eta berton Euskal Herrian dekogu gaztetzen hori Zirkuito hori, ez? zirkuito hori eta hori oso potentea dela eta zeuser oso beharrezkoa eta autoeskoizpenan mundu hori eta hori ez balego Euskal Herrien ez lehiak egongo inbeste gehiuzei interesgarri ze horrek dire plaza honenak talde hasi barribetazteko eta gehuze arriskatuak eta hegemonikotik aldentzen direnak eta saiatzeko eta horretan, dispositibo horretan inbar da lan nire ustez. Nik nere aletxue Twitchen behintzet jartzeiat. Plan, azkenin YouTubeen eta baita azinitzean hori ikusten nialako saretan euskeran presentzixe oso mugatu eguala eta ja, oindik eta nitxu jute baldi maiz eta pixkat tema musikalak eta hola, oindik eta gutxixo, ez? Eta orduan, baitarik gitarrizketan ideia hau pixkat hortik etorri goan, ez? Jake mundu hori gero eta digitalizatu hontan sartzen nahi gehan, pixkat talde berrixek eta ezagutarazi hemen, elkarrezketa batein, ezagutarazi baita ere pertsonie, beha ez, instrumentu natzin daun pertsonie, eta geure frikagatik itzen da tiporta. Bai, eta oso garrantzitsu da hori bez, nik indotez pilo bat elkarrizketa, ez? 10 urte daro dagaz belakoaz, 11 gotez, ja, urten. Eta lukikaz beste, ez dakit, sai edo. Eta elkarrizketa piloa. Milek elkarrizketa eta gehienak dire gauza, edo zer gauza eta berbetan, baina ez dakit, ez dago, asko dire bakarrik, promozioa dalako, eta 5 minutu deko zuz irratien, esaten zuz gauze batzuk, inori ez dutzen importa, eta normalen nintzen da berba musikalak ez diren geuzetaz. Eta eskertzekoa dabe olako geuzeke. Egia da, esaten gu friki, eta, friki geuze ontzat dekogu, osea, zeuzer politxe da guretzako, ez da, friki ontzako, geuze politxe da, baina, jode, ez dakit, niretzako interesgarria da, ez duten duten esparru bat, ez bakarrik letrataz berba itxea, ez? Batzutan emoten dugu, danok ulertzen dugu zenez letrak, hitzak hori dela bakarrik abesti, eta ez da holan, letrak bere potentzia dekie, eta kanta batera eraman da niretzako beste mundu bet dire, bai, ez? Eta gero atzean dauena, musikaan dauena, eta holako zure moduko saio baten, hori eskartzekoa da, holako frika eta zerbaitzea. Nik eskertziatena giri konbidapena onartu izana eta hemen ere egin izketan egotia. Amaio horretik, ia 2 ordu gitxik, guztua hau, ez? Bai, sano guzture, bai. Neure bai. Amaio horretik, klaro, nik aurten segiu izan diat maketa lehiaketie, eta bazakiat izena izela aurten deatako bat, juezetako bat, ezta? Bai. Orduan, lehen esan diaten bezala ez hau nahi kompromiso baten jarri, baina nik galdetu nahi aten galderaek nola baloratze dezue hain gauza abstraktu edo subjetibu, ez? Hori nire, nola izendek prozesu hori, nola jundek? Ez da bape erraza, tio. Claro, bai. Entzuten dozuz, un baino kanta giau, edo talde giau, bakotzak 3 kantak eta bestea. A ber, ni saiatuten naz super objetiboa izaten, ze ez dazte guztetan, ez dazte estiloa guztan eta fuera, ez? Ez, saiatuten naz baloretan, geuse piloa. Hor 3 gara, eta bakotzak beran iritziek dekoz eta beran baloratzeko era. Ez da, bai egia da gazteak emoten dotzuzela patroi batzuk edo, geuse batzuk kontutan hartu beharrekoak, adibidez, lurraldea, apurbete Bizkaia, Gipuzkoa, Álava eta apurbetenetik. Nik egia esan,
gazteak emondostezan kontu guzti horreri ez dut izan gazu. Osea, nik esan da, bueno, niri deitxu doztie, nik dekoten traiektoria gaitxik, eta, bueno, nik baloraukot, nik pentsetan dute moduen. Orduen hori, nik adibidez, nik kontuten neukidotezen geusek, izen dire, adibidez, nik guztien jazte maketa bat izitea, eta ja disko batanean eta oso landu dauenean, bai, ikusten dut hor, adibidez, bai, bai, zula zure Ba, hor, historiek, ez da? lan oso onak zaudean, grabazio aldetik, esan nahiat, behintzet, Bai. hogei hautaketa, hogei hautatutako xetan, batzuk pixkat maketeroa gore bai, baina beste batzuk oso profesional grabautare bai, ez? Asko oso bai, hori holan da. Eta, bueno, gero beste kontu beta niretzako, ba, igual, saiatzen nintzen, ba, igual, kantautoreak be asko egoazan, eta igual batzutan ez da talde bateko zu, ba, banda guztiagaz, eta askoz be arropauta sentitzen da, eta orduan, igual kantautoretan behiratzea, ba, igual hor bai letratan sartu, edo zer dinonek, beste kontu batzuk. Claro, zu igual talde metalero asko ez dire pasa, ez da? Neik benetan pixket mine emantzian ankerrez pasatzik, tio. Ankerrek iruditzen zitek proiektu politia zeukela. Egon zan aukera, hor, Ja, hauen esan pasa, baina anker egon zan pasatzeko moduen be bai. esan berra zau da, When Evil Comes pasau ala, eta, a ber, nik onartzeat, When Evil Comes, eo anker, anker gustatzen zitea baino, When Evil Comes kiston hauan. Gazteizko metalkor, rollo, ba, eske hori nire favoritu dituan hoxek de lejos. Baina, batxe nik nire baremo pertsonala dauzketelako, zene, eta bazkenin oso subjektibudek nik, igual tekniki behitzezo bat asko, igual batxe behitzezo bat asko, balena ipaudian, komposatzeako orduan partez berdinek, etzagia ze, baina ulertzea, azkenin beste baremo asko egon lizkela. Adibidez, izarok asko hartuten zeuen kontuen abotzan teknika. Eta nik horreri ez dutzet garrantzi askorik emoten, ze talde maketero bat hartuten dut, talde hasi barri bet, eta nik ikusten dut nire burue, oindala 11 urte, eta hor igual, claro, eske ni natorren mundutik teknika ikusi dozu moduen ez da asko garatzen, eta igual ikusten dutez beste geuse batzuk estrukturan eta komposizioan freskotasunean, eta bueno, sin más. Bai, eske oso subjetiboa da, eta nik ez dut uste errepikatuko dutenik, ze ni berez nahiko txarto sentiduten naz hori, zeu zer, ez naz inor esateko hau ondo dago, eta hau txarto, ez? Ez da ze guztetan, zeu zer hain subet, guztetan jazte, iritsi betukitzea, eta... Claro, horrek asko guztiat esateula ireatik, zanaiat... Hori esatiek, iruditu zitek, mateikela, hori, azkenin humildade puntu hori, ez? Zein nau ni... Esan berrazio batzuten batxe oso zeadek, grupo, eta ez tek punkixei zeateatik, baina sortzen batzak grupo punki que ni suenan ni nada, bueno, esatek, hau igual... punkiren bat sartu neuen en plan... Sartu edo. Barkatu, tío. Barkatu, putos locos. Putos hartos máquinas, eta... Es que... Está guapísimo, tío. Yo qué sé. Bai, punki con autotune. Eta zelan imintzen dozu hori... Es que, jo, ni gero izen naz hipokrita bat guapoa, bai, ez? Ni kontra nau, honetan, maketa lehiaketak eta... Horren kontra hau. Musika konkursoak eta gauza honen kontra nau, eta sartu naz epaimai moduen, honetan, ez? Ukinuen barrenekak eta eska hori, jode, honek guztiak ez guztetan, zezela baratzen zu, karo. Sartzen banaz, igual sartu aldot eskue hor, eta igual, jode, guztetan jaztetan euskal talde batzuri be mona aukera, eta ze igual, irabazi dabe silitiak. Eta nik uste dut,
eurentzako eurek irabaztea igual beste egoera baten ni ez banego igual jodido, ez? Ez da... Eukiguan hor pixua, silizian alde pixu eukiguan. Bai, nik eukineuen, baina sin más, osea, ez nintzen oso diktatorialia izan besteakaz, nik ikusten nuen, hori nahiko freskoa eta utzi freskoa, eta horre geusek uste jazten apurru baloret, Julen oso lagun, da, idigoraz beste hirugarren eta zaten, es que van a flipar aquí los de Gaztea, tío, con estos van a flipar, dale. Bueno, pues que flipen, osea, hori guapo da, tío, flipatzea eta urtetea apurbet nik antxortuko jat, einean zuzeneko bat hemen Twitchen 20 kantak entzuten, entzunean inkakinprak, egan itxen en plan, etzekiat gustatzen zitegen eo etzitegen gustatzen, nola, izenoan gauza bat en plan, estek nere rollue, baino admitiu erdiat, hau guapo da, hola, en plan, admitiu erdiat hemen gauze original bat, gauze berri bat, fresko bat da, hola, ez? Bai, eske, jode, badeko batzutan puntu komiko bat edo, baina, gero beste kanta batzuk dekiez, jode, super politxek, eta, igual, ez dakit serio hauak edo, ez dakit, eta, ez dakit, igual, ez dakit katxondeo dan, baina katxondeo badabe, gero hor barruen dauzen, movida, ez da parodikoa, ez da hain parodiko, ez dut ikusten, ez que ikusten dut zedaz, pillo bat aurpegi eta afurru deskoloka itxen hau eta hori da guztien jaztena. Eta, bai, ez dakit, formatu guai eta gero ezagutu dute, han eta tipo jatorrak. Bai, ondo. Amaitzeko, ja bi ordu ingotxe haula, bi gauza eskatu gotxeat. Alde batetik, nahi diat, txilitiak enduta eta finalistak enduta, orokorrean, iretzat maketaliaketako talde favoritua, oroitze baldi maiz, ja ulertzeat hilabete batzuk pasadeala. Ez da oroiten, jode, hemen lista izango dut, igual. Jode, eguazan batzuk ezirela pasa, baina Lockers ziren, uste dut, bilbotarrak, eta purre rollito industriala, gitarra industrial txuekaz da nahiko guapo egoala. Gero, musak adibidez guapo egoan. Musak igual pasazan hogei lehengotara, ez da? Musak hogei lehengota pasauan, eta niretzatuan, nineguan esperantza behintzat finalean, en plan, distor guapo pixkat entzuteko, baina azkenean pena zituala pasa finalea. Egon zan pasatzeko, eta nik uste dute Julen idigora zen nahiko, beran listan egoazela nahiko fuerte, nahiko potente. Oino ez toko horatzen, baina, pilo bat aldatu gendun bai, goratzen dute, eta nik uste hori guapo dauela, Osea, euki zuk pentsata batzuk, gero aldatu kompletamente, hain ziren, estilo batzuk, hori, metal eta rap, eta beste batzuk mas, dancehall ikutukaz, beste batzuk kantautoreak, osea, super desberdinak, orden dinezu zer. Ingot, genero batetik bat, edo... Claro, bai. Edo zelan ingot, ez? Ez que oso zaila da. Bai, ulertzeiat hori oso zaila izango. Bai. Eta, bueno, azkenean, irabazi dauenak deko hori, zori hori eta ekonomikoki laguntza hori, eta puta madre, bai hori, eske, izanako zan beste donor hori egia da. Ados, bi ordu etxea guzen momentu hontan, hemen utziko jau, baino, utzi aurretik nahi diat X eoze jotzia. Lan, hoitzak akorde batzuk, eta nik ire gainetik improvisago eat, eta horrekin amaituko jau. Doirutze baldi mazak. Vale. Nik raide preparauko eat, raidek Twitcheko nere chat guztia bialduko jau beste pertsona batea, así que gautxori nahongo batzuk. Erto. Eta soinu garbi bat hartu gehiat. Nahi dozu kuarta maiorretik menon horretara pasatzea, edo? Vale.
Por buelta cier- maieran edo... Por cierto, Josu hemen esateik Andonik, Josu kabron etorri azpeitira, eta latazkuk esateik edo getaira. Ostia, ba, azpeitzin joteko egon gara, baina kauen espalak egaz joteko egon ginen, baina gurea suspendidu inbersan, eta kauen di. Bai, getarien ez gara egon inoz, joan inberku. Hori. Bueno, a ver. Además, jo. Vale, oin nabila akorde batzuk ataletan. Entzuten da, ez da, ondo dekot. Mikroa entzuten da? Bai. Ah, vale. Vale, ingot hori, kuarta hori. Baina pasata, osea, izan da menorra bueltako lehenengo akordea, eta maiorra azkenengoa. Vale. Osea, izango zen... Eta orain menorra... Ayuda noi! Yeah!